Beste urte batez, hemen dira Gipuzkoako Foru Aldundiaren Egile Sariak, sorkuntza artistikoa sustatzen duen laguntza. Deialdiak 5.000 euroko 20 sari ematen ditu, eta 4.000 euroko bat, proiektu artistikoak sortu eta ekoizteko gastuak ordaintzeko. 2022ko maiatzaren 31ra arte duzu eskaera aurkezteko. Lehenik eta behin oso garrantzitsua da oinarriak eta aurtengo deialdia irakurtzea. Gipuzkoan azken 10 urteetan gutxienez, 5 urte bizi izan den 18 urtetik gorako edozein pertsona fisiko aurkez daiteke. Egile lau sorkuntza arlotara zuzentzen da: literatura eta grafika, komikia, ilustrazio liburuak eta saiakerak, sorkuntza digitala, eduki digitalak hala nola podcastak edo aplikazio interaktiboak. Arte eszenikoak, formatu txikiko ikuskizunak eta emanaldi eszeniko baterako testuak, plastikako eta ikusmen arteak, sorkuntza artistikoa eta erakusketa edo komisariotza proiektuetarako. Proiektuek baldintza hauek bete behar dituzte. Lan originalak eta argitaratu gabeak izan behar dute, aurretik saritu gabeak. Deialdiaren urtean hasi eta martxoaren 1 baino lehen bukatu. Proiektu hauek baztertzen dira egile sarietan. Hirugarren pertsonen enkarguz eginikoak. Produktu didaktiko hutsak, jatorrizko lanak euskarri digitalean editatzea. Beste deialdi batzuetan hobeki egokitzen diren ikus-entzunezko eta multimedia lanak. Baldintza guztiak betetzen badituzu, zure proiektua egituratu, idatzi eta aurrekontu orekatua presta dezakezu. Balorazioan honako alderdi hauek hartuko dira kontuan, besteak beste. Kalitatea eta originaltasuna, curriculuma, bideragarritasuna, inguruko eragileekin lankidetza, genero berdintasuna eta euskeraren erabilera. Laguntza eskatzeko sartu egoitza.gipuzkoa.eus orrialdean. Ondoren, bilatu laguntzak, bekak eta diru laguntzak atala. Aukeratu egile eta klikatu sartzeko. Gogoratu ziurtagiri digitalen bat beharko duzula. Igo eskatutako dokumentazioa, proiektuari buruzko dosierra, obraren lagina, curriculuma, aurrekontua eta auzotasun ziurtagiria. Bidali eta sinatu, eta eskaera erregistratuta geratuko da. Zalantzarik baduzu, K bulegoan lagunduko dizugu.